Zumaiako herri eskolan. Logo berria daukagu. Den-denona da logoa, jaiotzetik handiegin arte. Eta kolore bakoitzak bere esanahia du. Aurre eskola. Bizitzan uzten dugun ugara. Aurre hezkuntza. Gure mundua argitzen duten eguzki-izpiak. Lehen hezkuntza. Haizearekin mugimenduan dabiltzan hostoak. BHI. Lurren errotuta dauden sustraiak etorkizuna eraikitzen. Lanbide heziketa. Aukeraz beteriko liburu berriak. Zuk egiten duzu Zumaiako herri eskola. Eskerrik asko. Zumaiako herri eskola, euskal eskola publikoa, denok osatzen dugu. Aniztasunak, jakinminak, elkarlanak eta bizi ditugun erronka bakoitzak gure hezkuntza aberasten dute. Zero eta 20 urte bitartean, elkarrekin eskutik helduta, bidean aurkitzen ditugun erronkei aurre egiteko indartsuagoak gara. Gaurtik gerora hazten etorkizuneko ametsak egiten ditugu. Zumaiako herri eskola. Denok egiten dugu. Denon etxea da. Lan askoren frutua, herria euskera, iturri zaharraren urberria zera. Zena bagina, ikastolen azpian, herriak ereñan. Atzo joan zirelako, bihar joango gara, ta gaur ere bagoaz, herri eskolara. Orain ez
goaz be. Atzokoan zirelako, ia joango gara, ta gaur ere bagoaz herri eskolara. Nola itxasoraino Laster hasiko da Iskira Miskira irrati saioa. FM 106.9 sintonian zaude. Laster hasiko da Iskira Miskira irrati saioa. ¡Órale, Matilda! ¡Ay, Matilda! Otra de Jiménez se rían, estamos contentuan, sobre quién y continúan, cero vas a enfermar. ¡Ay, Matilda! Te rotira, bonita en mi altera, en el barruan, Euskararen eguna nahi dugu ospatu, ta alden guztietan zurekin gozatu. Irratsaio honetan nahi nuke mintzatu, euskaldun den guztioi ondo pasatu. Durangoko azoka ta albistegia, irratsaio ontako ez behar begia. Belarri hoientzako daukagu egia, askatu Euskal Herria, egi bat garbia. Akerra kate bat onaten taldirik luzena, zarratu atea eta sira bilaztara mena. Limiterik ez da, alkola eta besta, estasia, da odolberoa. Foralak alertan, direne ondene, errago da. Kaixo, egunon, ongi etorri guztiok Iskira Miskira irrati saiora. Gaurkoan, LH5beko ikasleak izango gara, saio aurrera eramateko arduradunak. Irratsaio honetan, Larraitz Agirre, Inar Alkorta, Eke Izagirre, Uxun Erkizia, Alejandro Gutiérrez, Xuar Larrañaga, Lucía Lezama, Xavier Rodríguez, Izaro Valero, eta ni neu Oñat Sánchez arituko gara. Lehendabizi eguraldian berri emango dizuegu. Ondoren, asteko agendari egingo diogu tartea. Bestalde, euskarari eta bere alde egiten diren hainbat ekimeni buruz hitz egingo dizuegu. Euskararen egunari eta Durangoko azokari buruz hain zuzen. Ondoren, txistak eta asmakizunak kontatuko dizkizuegu. Baita ere, horoskopo zoroa izango duzu entzungai. Jarraian, aste honetan urteak betetzen dituzten ikasleen izenak plazaratuko ditugu. Eta bukatzeko lehiaketa, denon gustuko unea. Guzti hau musikalaiez lagunduta egongo da. Beraz, eman diezaiogun hasiera gure gaurko saioari.
Erlojuan jartzen duen zama train txikian izela hartutan egeak behin gozaztuta dut arazoak guk elikatzen ditugu karegan hasi naiz batean negan hortzi mugaren magalean negan hasi naiz batean negan. Kaixo Izaro, gaurko egunez, zer nolako eguraldia izango dugu? Egun on denoi, egunaren hasieran zerua hodeitsu egongo da, goizetik aurrera ostarteak zabalduko direlarik. Zaparrada batzuk botako ditu, batez ere goizean goiz. Hego mendebaldeko haizea ibiliko da, eta arratsaldetik aurrera mendebaldekoa. Temperatura minimoak gutxi igoko dira, 12 gradukoak izango direlarik, eta temperatura maksimoetan aldaketarik ez edo gutxi jaitsiko dira, 14 gradukoak izango direlarik. Orain eskutik kagoazen amets berriak idazten saiatuko gara elkarrekin. Orain eskutik kagoazen bide berriak argitzen hasiko dira. Ze bueltan da barruan dugun pasio sugarra. Bueltan da barruan dugun pasio sugarra. Zuri dira presagabeko orduak elkarri begira. Itzuri dira estarri aurratu arte kantatzeko abestiak. Itzuri dira Asteko agenda ate joka dugu, dagoneko. Gaurkoan plan entretenegarrien bila. Eki eta Larraitz jarri ditugu. Ba alda zerbait interesgarririk kontatzeko? Egia esan, aste honetan agenda bete xamarra daukagu. Eskolan zein eskolaz kanpo egin daitezken planak ditugu gainera. Ez dakizuek, baina gu irrikaz gaude zuei haien berri emateko. Lehenengo plana abenduaren 3an izango dugu, Euskararen eguna, ospatuko baitugu eskolan. Egun osoan zehar jarduera desberdinak izango ditu, eta ziur primeran pasatuko dugula. Goiz partean, hainbat jolasetan batukadan eta karaokean parte hartzeko aukera izango dugu. Eta 5. mailako ikasleak haur hezkuntzako ikasleekin jolasean arituko dira tartetxo batean. Arratsaldean berriz, ohitura denez, herri kirolak eta txokolatada izango ditugu. Zer iruditzen? Ondo ezta? Ba, aste honetan burutu daiteken beste plan bat ere badu, hori bai, gurasoekin burutzeko. Urtero urte, sasoi honetan antolatzen den Durangoko azokara joatea izango litzateke. Ni joango naiz, eta zu? Ni ere bai, baina azkenengo plan bat ere badu. Abenduaren 7an arratsaldeko 5 eta 6 Aita Maria aretoan aurre zuzendutako Barrakudaren altxorra izeneko filma ikusteko aukera izango da. Zenbat aukera, zeinen ondo? Zein plan burutu pentsatzen duzuen bitartean? Zer iruditzen musikari tartetxo bat eskaintzen badiogu? Gauetan oroitzen naiz, bizikleta hura nigidatzen tamagalean zu begi beltzaiekin maiz, garai ederrekin maiz. Gauetan oroitzen naiz, SMS bat Zazpiren esaldi batekin garai ederrekin maiz. Oroitzen ezara gauarekin, kentzaren larrean kantatzen zapalduen olerkia eta etxera berandu entzean. Azken musu bat gaustaren portalean.
Eta orain, aste honetan euskararen inguruan antolatzen diren hainbat ekintzen berri emango dizuegu. Aurrera Inar, Uxun eta Larraitz. Euskara zaindu beharreko gure altxorra da, naiz eta herrialde txiki batean hitz egin oso aberatsa baita. Baltzeneken Kristo aurreko 100. urtean aintzinako euskarak Garona eta Ebro arteko eremua hartzen zuela, eta gaur egungo euskarak hitz asko dituela ordukoak 2000 urtean aldatuz direnak? Bai, eta ondo iruditzen bazaizue, hauetariko batzuk zerrendatuko dizkizut. Begi, bihotz, aur, zaldi, zezen, zakur, ardi, otxo, hart, zagar, zahar, zuri, gorri eta handi. Eta balzenekien duela 50 urte Euskal Herrian ez zutela usten euskaraz hitz egiten? Bai, badakit bai, Franco bizirik zegoela eskolan gazteleraz ikastera behartzen zituzten, eta etxean hizkutuan hitz egiten zuten. Egoera horrek kalte handia egin zion gure hizkuntzarik. Ezkerrak gaur egun ez dugun horrelako egoerarik pairatu behar. Egia da, baina hala ere, oraindik ere euskaldun asko gazteleraz hitz egiteko joera dute, eta ondorioz gure hizkuntzaren alde etengabe lanean jardun beharrean gaude. Bai, eta hori dela eta hainbat ekimen eramaten dira aurrera urtero. Horietako bat Euskararen eguna da. Balzenekin Euskararen eguna guztiz lotuta dagoela Xabiarko Frantzisko deunarekin, 1552ko abenduaren 3 hil zen Frantzisko, eta kondairak dionez, hil aurreko azken hitzak bere ama hizkuntzan izan ziren, hots euskaraz. Balzenekien behintzat Mexikon, Bartzelonan, Washingtonen, Buenos Airesen eta Parisen ere euskara goraipatzen dela abenduaren 3an. Eta baltzenekien aste osoan zehar Euskal Herri osoan antolatu diren ekitaldien bidetik euskara babesteko, euskara ospatzeko eta euskaraz bizitzeko eskubidea aldarrikatuz dozenaka jarduera izango direla? Ea denon artean euskarari behar duen lekua ematen diogun. Euskara puzu sakon eta ilun bat zen. Euskara puzu sakon eta ilun bat zen. Eta zuek denok urgazi bat atera zen uzten. Handi nekez. Eta zuek denok urgazi bat atera zen uzten. Handi nekez. Euskaraz, zuk, zergatik ez. Guk, euskaraz, zuk, zergatik ez. Orain zuen birtute zuen indarrez. Orain zuen birtute zuen indarrez. Euskara itxaso urdin eta zabal bat izanen da eta guria da. Euskara itxaso urdin eta zabal bat izanen da eta guria da. Baina hau ez da euskararen alde egingo den ekintza bakarra, ez da? Noski ezetz, Gerediaga elkarteak antolatzen duen eta Euskal Herriko liburu eta disko azoka handiena eta garrantzitsuna dena antolatuko da egun hauetan Durangoko azoka hain zuzen ere. Urtero, abenduaren lehenengo 15 antolatzen da. Bertan, Euskal Herri osoko argitaletxeak elkartzen dira. Nobedadeak zein aurreko urteetako liburu eta diskoak salgai jartzera. Lehenengo aldiz, 1965ko azaroaren batean antolatu zen Andra Maria Basilikako arkupean, eta edizio horretan 19 argitaletxek hartu zuten parte. Hain zaharra da Durangoko azoka, Inar? Bai, aspaldidanik ospatzen da. Aurtengo azoka 60. edizioa izango da. 2025ko azokan 285 postu eta 175 partaide izango dira. Eta gainera, inoiz baino nobedade eta ekitaldi gehiago egongo dira. Badakizu entzuleok, animatu eta euskaraz gozatu! Oianetik badoaz animaliak, handiak eta txikiak animaliak. Oianetik badoaz animaliak, handiak eta txikiak animaliak.
Zuge arrastaka dabil, zuge arrastaka dabil, zuge arrastaka dabil. Oianetik badoaz animaliak, handiak eta txikiak animaliak. Oianetik badoaz animaliak, handiak eta txikiak animaliak. Txantxangorria egandoa, txantxangorria egandoa, txantxangorria egandoa. Oianetik badoaz animaliak, handiak eta txikiak animaliak. Oianetik badoaz animaliak, handiak eta txikiak animaliak. Barraskilloa Irratsaioari umore puntua jartzeko asmoz, hemen ditugu gurekin txistak eta asmakizunak. Aurrera Izaro eta Alejandro! Kaixo denoi, hona hemen asmakizun batzuk, asmatzen dituzuen. Emandako ostikoi esker egiten dituzte jokaldi ederrak, zer da? Futbol baloia. Hitzak naukate, ez daukat soinurik. Letra bat naiz. Nor naiz? H letra. Gogorra eta estia naiz, gabonetako janaria. Zer naiz? Turroia. Eta orain txisten txanda. Noiz jaio zinen zu, ez naiz oso ondo gogoratzen, baina larun bat igande batean izango zen ni jaio nintzen eguna, eta norakizu hori, egun hartan eskorara joan nintzelako. Bekasleak, badakizu Amerikako ordutegia guretik desberdina dela? Zergaitik? Beso altxatu zuen gelako jakintxuenak, eta horrela erantzun zuen, beranduago aurkitu zutelako, ho. Zergatik sartzen dira goxokiako azpian, amets goxoak eukitzeko. Idatzen nuen hau este bat aspaldi, ilusioz betetzeko eta tentean beste konpainia ona jateko ondarekin. Kantauri itxasoa, nizuta zala nago, jarri da zuzte zure kananoa. Arroba dago kantauri itxasoa, nizuta zala nago, jarri da zuzte zure kananoa. Kantu triste batekin. Orain, Xabiarren eta Xuarren eskutik horoskopo eroak. Espero dugu zorte ona izatea. Urtarrila, lurrean bi sarrera biatuko dituzu Madrileko atrakzio parkera joateko. Otsaila, eskolatik ateratzen zarenean lokatzetara eroriko zara. Martxoa, urrengo 3 azterketetan 10 aterako duzu. Apirila, tableta lurrera eroriko zaizu eta amak herrieta egingo dizu. Maiatza, zure gurasoek aste beteko epean zure zapatila gustokoenak erosiko dizkizute. Ekaina, txokolate tableta osoa jango duzu eta hortzak eroriko zaizkizu. Uztaila, hemendik 2 astera irratsaio lehiaketa iraziko duzu. Abuztua, arkatza lurrera eroriko zaizu eta hartzeko makurtzen zarenean prakak puskatuko zaizkizu. Iraia, amonaren etxera joango zara bazkaltzera eta zure jokorik gustokoena deskaratzen utziko dizu. Urria, eskairetatik eroriko zara eta hanka puskatuko duzu. Azaroa, datorren asteartean irratsaioa bakarrik egingo duzu, zure gelako kide guztiak gaixorik egongo direla. Abendua, grapadora erabiltzerakoan papera ez ezik atzamarra ere grapatuko duzu. Sasietara guztien gainetik mundu
aste honetako urte betetzen berri emateko momentua iritsi da. Espero dugu guztiok behar bezala ospatzeko aukera izatea. Abenduaren 2an, LH Lauzeko Jon Zubizarretak 9 urte eta LH Bosteko Xabat Olaizolak 10 urte beteko dituzte. Abenduaren 3an, LH Laudeko Maia Azkuek 9 urte beteko ditu. Abenduaren 4an, LH 6beko Aimar Larrañagak 11 urte beteko ditu. Abenduaren 6an, LH 3ak gelako Jare Morenok 8 urte beteko ditu. Abenduaren 7an, LH Bosteko Olai Atileriak 10 urte beteko ditu. Zorionak! Iritsi da denok itxaroten genuen momentua. Lehiaketa! Lehenik eta behin, lehengo asteko irabazleen izenak esango ditugu. 3. eta 4. mailako ikasleen artean, LH Lauako Alain Andres izan da. Eta 5. eta 6. mailako ikasleen artean berriz, LH Bostbeko Olaia Telleria. Zorionak bioi, gogoratu opari bila LH Bost-A gelatik pasa behar duzuela. Eta orain, aste honetako galderak. Lehenengoa, 3. eta 4. mailakoentzat galdera. Aipatu orain dela 2000 urte eta gaur egun euskaraz erabiltzen diren bi hitz. Berriz errepikatuko dut. Aipatu orain dela 2000 urte eta gaur egun euskaraz erabiltzen diren bi hitz. Eta 2. 5. eta 6. mailakoentzat. Durangoko azokaren zenbagarren edizioa da aurtengoa? Berriz errepikatuko dut. Durangoko azokaren zenbagarren edizioa da izango da aurtengoa? Erantzunak txukun idatzi eta LH Bostbek gelara ekarritzazue. Sorte on guztioi! Iritsi da agurtzeko unea. Espero dugu denon gustokoa egon izana eta gogoratu datorren astean LH Bostzeko ensaioa izango dugula. Entzungai FM 107.9 sintonian edota Zumaiako Herri Eskola web orrian. Ondo izan, aio!